Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, goizeko 10:07 dira Euskal Herrian eta 1984 urtea da Arralden. Egunon, Maripurtzilak, jineterak eta emagalduak. Gaurko egunez, duela 29 urte estrainatu zuen ETBk Goenkale telesaia. 22 denboraldi eta 3708 atal izan zituen. Historiako telesai luzenetarikoa izango da. Hasierako helburua 3 hileko iraupeneko telesaila egitea omen zen, baina saioak izan zuen harrera ona eta audientzi datu apartak ikusita, aurrera jarraitzea erabaki zuten. Eskerrak. Ez da giro Goenkale, lasanaiak bizkarturik daude. Goenkalek oilategia dirudi eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. Arralde izeneko fikziozko herri batean gertatzen diren gorabeherak kontatzen zituen telesaiak. Eta herriko kale nagusiak eman zion izena telesaiari. Fikziozko herria esan duzu, Inigo? Tira, hori akaso zure iritzi izango da, Vale. Euskal Herriko errealitatearen parte ere bada. 2009an horrela izan zen behintzat. Baltasar Garzón epaileak Dignidad y Justicia elkartearen salaketa jaso zuen, larunbat bezperako azken orduan presoen aldeko omenaldi bat debekatzeko eskatuz. Omenaldi hori Arralden egin behar omen zuten. Auzitegi nazionaleko epaileak ez zuen ekitaldea debekatu, baina segurtasun indarrei bertara joateko eta etako presoen argazkiak ikusi ezkero edo terrorismoa goratzeko ustezko delituren bat antzemanez gero jarduteko agindu zien. Guardia Zibila oraindik Arralde non aurkituko zaidabil? Guardia Zibila, aeroportuan, zezenaketa, hegazkinak zezen plazan, esperantzarekin baina ez balantzarekin. 21 urtetan gauza asko gertatu daitezke. Bahiketak, ezkontzak, eriotzak, istripuak, lapurretak, gaixotasunak, haserreak, baina baita kontzertuak ere. Euskarazko fikzioaren erreferentea, ehunka euskal aktoren harrobia eta musikaren erakusleioa. Goenkaleko atal askotan ikusi ahal izan genituen kontzertuak, Esne Beltza taldea, Ainhoa Kantala Piedra singela orkesten, Mikel Urdangarin, La Tropa Kung Fu talde katalana ere, iritsi zen Arraldera. Hauxe, Goenkaleko gazteak Esianen kontzertura joan zirenekoa. Egiteko beti prest, zeru aukitu nahiean, alferrik, baina bizirik. Begira, kasualitatea, gaurko egunez jaio zen Goenkaleko aktoretako bat, Jose Mari Berasategi edo hobe esan da, Txapas, 1974an jaio zen Gipuzkoar aktorea, zineman eta telebistan ibilitakoa. Euskal Herriko pertsona famatuenak agertu ziren Goenkalen, kirolariak, politikariak, idazleak, abeslariak, denak, tira, guztiak ez. Joseba Sarrionandia etzen sekula agertu. Garai hartan oraindik itzuli gabe baitzegoen, baina hemen doa, efemeridea. Kanpo antzela, gaurko egunez, Sarrionandiak saiakera arloko Euskadi saria irabazi zuen. Sorian Puerto Málaga Murcia Teruel eta Badajoz non dago gure askatasuna. Idazle saridun batetik, bestera gaurko egunez jaio zen Mikel Zubeldia 2008an Txomin Agirre Eleberriko Euskaltzaindiaren eta BBKaren literatur sariaren irabazlea izan zen, ekilibristaren polka lanarekin. Eta beste idazle bat, baina liburuak idatzi ordez kantak idazten zituena. Gaurko egunez zendu zen Buddy Guthrie, estatubatuar folk musikaria, bere abesti politikoengatik ezaguna. This Machine Kills Fascist, makina honek faxistak hiltzen ditu, leloa itxatxirik zeraman gitarra eraman oizuen kontzertuetara. Bere abestirik ezagunena This Land is Your Land, lurrau zure lurra da.
Amerikako Estatu Batuetako abesti herrikoi bilakatu dena. I saw above me that endless skyway, saw below me that golden valley. This land was made for you and me. Baina gaur idazleak aipatzen hasi ezkero, nahita ez Xabier Mendiguren berezi hartu aipatu behar dugu. Itzultzailea eta idazlea Bart Hilda 78 urte zituela. Euskaraz bizi zen Mendiguren, Euskal Gintzaren Kontseiluko idazkari nagusi izan zen eta euskaltzain urgazle izendatu zuen euskaltzaindiek. Martuteneko itzultzaile eskolaren sorkuntzan parte hartu zuen baita ere, eta lan handia egin zuen euskarazko testu liburuak sortzen. Euskara maite zuen bai, baina baita beste hizkuntzak ere. Entzun dut 11-12 hizkuntza ikastera iritsi zela. Epo. Goizeko 13 minutu. Eizu, eta gorkoan zer, zein dator gurera? Goenkale gora eta goenkale bera, baina goenkale bukatu zen, Maialen Tellabide dator, kantu difonikoa hitz egitera. Eztarriak berotzen joan. Asteburuan Orion Mutiozabal festa egingo dute. Mutiozabaltxo proiektu pedagogikoa ezagutuko dugu Albaola Itsas Faktoriako Eider Arruti Sánchezekin. Eta arkakuso izango dugu gurean. Twitchlari Marisaltxerak ea zer kontatzen digun gaurkoan. Izortze Santin Gomez Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikerlariarekin zientziaren inguruko hainbat gai eta albisteren inguruan ariko gara. Baurriak iruditu gaur eta asteartea da ongitorri guztioi, naiz irratira, bigarren kafean zarete. Zuekin jaun Andreok, Julen Goikoetxea Orbegozo jauna, egunon? Baita zuei ere. Zuekin entzule eta gien ikusle zareten, oiek, Goiuri ezeiza arandia, egunon? Egunon. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 626 garrena du, goizak 10 eta 14 minutu, urriak 3, gu ere 3, eta hurrengo 2 orduetan zuekin bat egitea da helburua. Hemen txegara, bigarren kafean, naiz irratien.
Goizeko 10:16 eta guzuekin gaurko saioa bideratzen hasteko moduan behintzat maite duten tarteari heldu behar diogu, egunero legez, eta Julen Goikoetxe Orbegozo sufritzen ari da asteartero legez maite dutekin dantzan. Orain ja ez. Ja pentsatu dudanean sufritzari utzi egiten dut. Pentsatu bitarteko izaten da arazoa. Maite dut ez bat, maite du batekin lotuko dut, biak ere elkarrekin lotuta. Iragan ostegunean pasadena taldeak, Jimmy Jazen, Gasteizen, oraingoz bere ibilbideko azken kontzertua eskaini zuen, eta hori, ez da albiste ona, edo pena ematen du ez, horrelako kantu hona dituen talde batek, behin ameintzat aldi baterako etenaldia egiteak, baina horri lotuta, nire imaginarioan pentsatu nahi dut, Jon Basaguren Libe eta konpainia, Izaki Gardenak entzako kantu berriak egiten edo hariko direlaren esperantza badaukat, gainan argi esango dut, Jon Basaguren iruditzen zait, herri honek duen kantu bilerik onenetako bat, eta horren esperantzan maite dut, ea tarte laburrean edo epe ertainean, Izaki Gardenaken abesti berriren baten notizia edo izaten dugun. Asteburuan izan dugu Pieleteren itzulera eta agurra dena batetik, dena batera. Kolpean. Titau. Tipitan ba. Jainkoa berpiztu eta jainkoa hilute. Itxuraz pandemia garairako zegoen iragarrita ez, jaialdi hori, Dima Fest uste duzela, eta batzerapena, pandemiaren ostean egitea lortu dute, baina horixe. Agertu eta eskutatu. Dima Festa izena? Ez, izena hobea dauka. Itzjoko bada. Esan dut Dima guztiari orain festatzetik jartzen zira. Baina ea jartzen dira. Dimetal. Bueno. Dima eta metal, bale. Ya está, barkatu. Eta zure maite dut zein dago, Juri? Ez dakit maite duta edo maite dut ezaden. Enago ziur. Gauza da, irakurri nituela aurrekoan bi idatzi, ez zuten zirigusirik batak bestearekin, idazlea etzen berdina, eta ez adin berekoa, baina nire buruan zerbaitengatik lotu egin ziren. Irakurri nuen aurrekoan pertsona batek esaten zuela, berarentzat heldu edo helduarora iristearen edo heldu izatearen gauzarik zaiena dela ez dela existitzen pausa kontzeptua, ez? Ezin duzula bida gaur gaizkinago edo ez dut nahi eta enaiz lanera joango. Edo gaur denak gainezke egin dit eta gaur denak gelituko da eta egin dezala nire amak egin behar dudan hau. Ez gelditzearen sentsazio hori dela heldu izatearen zaiena eta egia da, zuk ardura batzuk hartzen dituzunean, ardura horiek, orduro edo egunero edo zakit, minuturo landu behar dituzu eta egia da batzutan esaten dugula ez, dena mundua geldituko balitz, atxeen hartu behar dut mundua geldituko balitz, eta pentsatu nuen, arrazoi du pertsona honek egia da nik ere sentitu izan dut dutoi. Eta gero handik 2 egunetara irakurri nuen beste nonbait tanatorioak direla mundua gelditzen den lekua. Hau da, zuk bazaudenen tanatorio batean inork ez dizu exigitzen lana egiten egon beharko zenuke, edo benga hasi sukaldatzen, edo etxea garbia daukazu, edo horrelako gauzak, kezka horiek ez dira existitzen. Eta benetan geratzen dela mundua tanatorio batean zaudenean. Eta antzaudenean zure egiteko bakarra dela dolua pasatzea edo dolua elkarbanatzea. Eta iruditu zitzaidan, bida ze bitxia ez, bi eguneko tartean mezu antzekoa zuten bi idatzi topatzea eta hoxe ez dakit maite dute zaden, baina kontrolatu nintzen baietz batetik zego gogorra den batzuetan ezinez, zure bizitzatik atxeen aldi bat egitea eta bestetan zego gogorra den atxeen aldi bakarra ehorztegi baten edo tanatorio baten izatea. Bai, hala da, egia esan erabat ados nago eta identifikauta sentitu naiz doluaren kudeaketan izango dela akaso pake-pakean edo behintzate mindfulness egiten dugunia momentu bakarrenetako. Egia da, ez doluan, bizitzan orokorrean. Ze bestela zure egunerokotasunean
ekoizten egon behar duzu, izan lanean edo etxean edo gaur egun inkluso sorkuntzan, ez? Edo hobietan, ez balin bazaude lanean ezin duzu etxean egon beharko zenuke eskaladako ikastaro bat egiten edo hizkuntza bat ikasten. Orduan, etengabe, ez? Gelditu gabe. Iritsi zen pandemia eta jendea hogi egiten ikasten hasi zen. Bai. Bueno, eta beste 1000 kontu. Eta orain Walapopen panifikadora guztik salgai. Ba, ez dakit maite duta da, baina nahiko momentu celebra bizizan nuen igandean. Julen da biokari ginen, kilometrotan atzore kontatu genuen, errenterian lanean. Eta oso modan da bilazken urtetan, akaso musika taldeok erabaki bar duzuen momenturen batean gauza bekez egitea. Eta da, atzekaldean holtzaren teloi beltz horietan alako teloi kutre batzu jartzea. Eta gainera, 180 kutreak dira. Argazkian ez dira ondogi geratzen. Ez da egit Morganek atzean jartzen duen olako teloi argidun zoragarri bat. Ez da olako tela puxka bat ikusteko gu gehala, ez? Eta, bueno, tira, batetik aldarria, ea jakintzen dugun, pixkat narratz geratzen da. Edo egitekotan onak egin. Oia, mikrofonak ies egin idala, edo egitekotan txukunak eta politak egin. Bueno, kontua da jarri eta kendu ibili behar genuen olakoaren batean, eta Julen da biok ari ginen, bianka ondizaten dira, jeniak izen haute, eta karraka bat dute, krak, eta geizen duzu, 5 metro terditik, metro terdira, anlotu eta berriz ere gora. Daude beste sistema batzuk, soka batzukin, eta baina guk ezken dituen jarri eta alebili ginen. Eta ze gertatzen da, zuk baduzula 10 metroko trus bat, ditzen zaio, lako egitura metaliko bat, argiak zintzilika eta dena, teloiak eta guzti, eta biankek batera jetxi behar dute, bestela, bata bestea desorekatzen doazen enean, arriskoa dago horrelako zerbait hausteko edo erortzeko, ez? Eta orduan askotan egon behar du pertsona batek gidatzen. Zu jetxi, join, geldik, igo, segi, baina Julen da biok, esan genuen, gu, musikaria gea, eta hau errexingo du. Esti Marquez soinu proban ari zen, eta, pues, antxe, nola zan, Jon Zarrari zen kontzen, bai? Jon Zarra. Eta gu, ra, beraiekin, perfecto zi joan, eta olako batean gelditu egin ziren. Eta nire beldurra sartu zitzaidan. Ze pentsatu nuen, karo, orain abesti honen tempoa mantendu behar dugu, abiadura mantendu behar dugu, ez dago referentziarik, eta beste aldean, karrakari tiraka daukadana, Julen goikoetxea da, bateria jolea da, eta behin, kontzertu baten soinupro bat gero, pixa egiten ari ginela, hurbildu zitzaion, zea maiseko baterista, Asier Basabe, txan zion, jode, el que se comió un metrónomo. Iu batxala izortaz. Niri esan zidan? Bai? Adios. Enez gogoratzen. Alaxi izan baina zen, bai. pixa egiten ari zelako erritmo... Ez, soinu proba ikusi zuen, eta esan zuen, ostia, hau da, ze aurreko taldea, zuek esango nuke ordizian izan zela, desordutan taldearekin izan daiteke zea maisekin jo izana? Kaso, bai. Eta ze gertatu zen, denok parre egin genula, ze bagenekin Julenek metronomori jarri ezean ere, metronomaren ritmo mantentzen duela. Eta orduan, ura konturatu zen Basabe, eta alaxe botazio. Metronomoa jantzuen mutila. Eta, artean gu oso gaztetxo ginen, beraiek pixkat elduxiago. Orain elduxiagoak ea, beraiek pixkat elduxiago ere, bai? Baina anekdota horrekin gogoratu nintzen, nik karraka honi ematen jarraitu behar dut, baina jakin gabe, ea mantenduko duan ondo erritmoa. Eta hor, sartu zitzaidan momentuan urduritasun txiki bat, niminoa, baina grazia egin zian, ostia, Julen erritmo jarraitzen dudan. Gorkak esan digu, a ber, Esti Marquez ikusten, nire maite duta da aurreko igandean, ze lotxa kamaren aurrean kilometrotan. Eta gero dio, nire kantatzen nabil, oso polita Inigo, ikusti nuen landalan, ikusi nitun landalan, bi, Julen, bibala bateria zan ez? Bai, Julen bibalako bateria jolea zen, eta lehenago desodutan taldekoa, eta bestian bat proiektutan ibilitakoa, bai Gorka. Bibalak ere itzulera bat egin dezak ez? Joan etorreko bat? Edo ez. Eman kilometrotan topatu non aitzol. Ara? Barandiaren. Igual botar diogu amua. Itzuleratxo bat egintzazu, Asteburuko la bizpairo kontzertu eta vuelta. Edo ez. Edo ez beti daukera bat. Goizeko 10:26 minutu bagoaz aurrera, bagoaz gure lehenengo gonbidatua agurtzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. Ondarea izatea eta ura mantentzea bezain garrantzitsua da, ondare horren eta horren ingurukoaren transmisioa bermatzea. Zentzu horretan garatu dute azken 4 urteetan Orioko udalak eta Albaola itsasfaktoriak Mutiozabaltxoren ontziola proiektu pedagogikoa. Herriberan dagoen Gipuzkoako ontziola bakarra da Orioko Mutiozabal eta 2022-23 ikasturtean ikastetxe ezberdinetako ia 400 ikasle ibili ziren bertan hala bat eraikitzen, aurten maiatzaren 6an uretaratu zutena. Lehen ikasturteko esperientzia pilatuta, bide horretatik jarraitzea da elkarlanean ari diren udalaren eta albaolaren erronka. Baina noski, Euskaldun honoak bezala, festa kutxoa ere eman zaio ekimenari eta horretarako Mutiozabal festa egingo da asteburu honetan Orion. Horren guztiaren inguruan hitz egiteko bigarren kafera gonbidatu dugu Albaola itsasfaktoriako kide den Eider Arruti Sánchez. Egun honetan ongi etorri Eider. Mikrofonoa. Zer egin dugu mikrofono horrekin? Amatxo maitia eta hoxe. Ian itxatzirik den ukatza. Itxas deia argina barrez datorkio mirotzari ribarrez itxas gizon kresatzuak ozetan minen uretan miroztua. Zara inoiz bakarrik joango miroz gogoa da zure arnaza izango zara inoiz bakarrik joango miroz gogoa da zure arnaza izango nire herrian Miros denura Arraun horru Biozkadaren oruan Nere gerrian Miros denura Bai, zinemaldira joan ginen, etorri gara bigarren kaferen laborategira eta lehenengo gonbidatu dugu etorri garenetik Eider Arruti. Uste dut, kafe dexente hartu ditu lagurekin, baina okerezpa naiz lehenengoa aurrez aurre. Ez? Edo inoiz egia zantzara gurekin, nik uste beti telefono zaritu garela. Uste dut behin etorri nitzala. Behin etorri zinela? Bai. Baina ez naiz jodatzen noiz. Askotan topatu ditugu aitzakiak Eiderrekin aritzeko eta gaurkoa ez da makala Julen. Ez, gaurkoa esan dugu, asteburuan Orion, festa bat egingo dela, baina festaren aurretik, festaren atzean badago hor, proiektu potolo bat eta Eider pixka bat horren inguruan hitz egin nuke zurekin, baina lehen da bizientzuleak kokatze aldera egiguzu Orion dagoen Mutiozabal ontziola horren argazki bat, koka ezaguzu? Bueno, Mutiozabal ontziola dago Orioko plazan bestaldian, eta guk esaten duguna da Mutiozabal edakala herriko bistek politena ez. Irikitzen dugunen atea handi hori ikusten dugu plaza, eliza, eta guk kriston argazki zoragarria. Eta izango litzateke zutik diraun ontziola bakarra, horia herrion zehar, mordoska batean zian, eta bueno, bai udalai esker eta bai hor lan izan duzian edo horrekiko sentsibilitatea zakan jendeai esker mantendu egin da. 2019an edo zarberritu zuten,
Eta hor bazeon nahi bat, ondare hori eta horrek zakarren historia guzti hori balioan jarri eta indartzeko udaran partetikan, ez, bazeon gogo bat. Eta zein hobe, ontzigintza tradizionalian albaola baino, ez, albaola dakan ibilbideaken. Eta hola hasi izan, bueno, ba, gure oinarteko ibilbidea. Baina, bueno, esan beharra da, albaolak badula eskarmentua ontziak eraikitzen eta halako proiektutan, baina kasu hontan zerbait ezberdina egin nahi izan. Ze kasu hontan ez da bakarrikan historia berreskuratzia eta ondareo berreskuratzia da, kontzientzia sortu eta bizitza berri bat ematia. Eta etorkizuneako proiektu bat egin nahi bali badugu, etorkizuneko gizartekin lan egin berdugu. Horregatik kasu hontan hezkuntza proiektu bat eta aurrei zuzendua dagoen ontziola bat. Eta transmisio aipatu duzu, ondarea aipatu dugu sarreran ere, eta zerro berik, ez, aurrei transmisio hori egitea baino, ze etorkizuna beraiek izango dira. Hori da. Esan beharra dago, kasu hontan, bueno, bagenek alalako beldur bat, ez? Errez esaten da, bueno, guazen aurrekin ontziak egitea. Bueno, bai, politia da eta papelak dana gordetzeu. Baina martxan jarri arte, genuen alako, bueno, bazen frogak egitea. Eta zorionez, bai, Orioko herri ikastola, bai, Zaragoeta herri eskola eta bai, Aginako herri eskolan laguntza izan genduen, alako froga pilotu bat edo genuen behaiekin, eta pixkat neurri hartzeko balio izan zigun ikusiz aurrak nola moldatzen dien erramintekin, talderan aiteko garaian aber nola funtzionatzen duen, zein dan sistema proposena eta hori. Eta, bueno, momentuz ikusi duguna da, sekulako potentziala dakan proiektu badala, eta zorionez, hain digitala da gaur egungo gizarte hontan, artisautza berreskuratu eta aurrei eskuekin egurra lantzen jartzen ditugunean, halako magia berezi bat sortzen dela eta halako egoera berezi bat sortzen dela. Eta espazio hortan, bueno, ikasle txarren adianak edo arazo gehien ematen dutenak baita, zoragarria bihurtzen diala eta badakagula olako, altxor txiki bat, ez? Ontziola txiki bat, egurrezko espazio bat, egurrai halako protagonismo baten diona, eta gaina aurrak lanean jartzen dituna beste ikuspegi zabalago bat landuz. Ze ikasleentzat, ez dakit ni ikasleen lekuan jartzen ari naiz orain, eta ni eskolanetan oso txarra naiz, garbi esan behar dut, baina niri esan izan balidate, goazen barku bat egitera, sekulako plana da. Bai, hori da. Etortzen dira eta hasiera baten badago alako beldur edo resistentzi bat, ez azkenen erramientak ematen dizkio eta gaur egungo umek gure ize borobilak erabiltzituzte eskolan, orduan. Alako, ez? Badago txoke bat, ez? Esaten dute, ostras, beti kontuz ez zein hau, ez zein bestia, eta gero gugoaz, eta ala, mailu ematen dugu. Alako susto, ilusio eta eunezin bat sortzea. Baina, bueno, ikusten dugu oso ondo funtzionatzen dula. Eta pauta aproposekin eta lan egiteko modua zein dan ondo azalduz, lehenengo ontzia egin gendun. Orioko eta Aginako ikaslekin lehenengo ontzia egin gendun, eta udaberri hontan bota gendun ureta. Eta gaina, bueno, handik eta gehiago borobiltze aldea, eta ontzi hortan lan induten ume hauei, benetan, behaiekin dako lanan, bueno, erakusketa bat edo emateko behaie jarri genituen arraunean. Ikastetxe bakoitzeko 2 ikasle jarri zian arraunean eta behaiekin dako lanen errekonozimendu bat edo izan zen botadura ekitaldi hori. Esan diguzu ikasleak jarri zen dituztela ontzi bat egiten, gauza bada taldetxo batekin egitea, baina ia 200 ikasle, 380 ikasletik gora, nola egiten da 380 ikasleen artean ontzi bat? Guk momentu antolatu dakagun modua da, herrikoekin oso horreixa ez, goiz pasa bat esaten dugu. Etortzen dira ikastetxeen lan ordutan, eta etortzen dira oinez, herrikoa dialako, eta sartzen gara Mutio Zabalen. Taldetan manatu eta jasten gara lanen. Baina lanen ontzia da honegoeran. Hau da, adibidez, aste honetan izango ditugu Orioko Zaragoeta eskolakok, eta momentuz gabiltza ontzian lurrakin lanen zeia, 2. ontziekin hasi gea. Behaiekin dute behaien gaurko saioa, aurreratuko dugu pixka bat, eta hurrengo astean etortzen danen beste ikasle talde bat, jarraituko dugu horretan lanen. Hau da, guztion arten eraikitzen goazen ontzi bada, eta etortzen dian momentuan arabera eraikuntza fase ezberdin ikusiko dituzte.
Eta berai badakite, bakoitzak ikasle bakoitza, talde bakoitza ja zehaztuta duka gutxi gora bera zelan egingo duten, eta hori ez dakit aurretik eskolan lantzen duten, edo komentatzen zaien, egin beharko duzu gutxi gora bera, eta horrelako erremintak erabiliko dituzu, edo lanketa hori egiten da? Ez, guk egiten dauna da, bisita bitan banatu, alderdi teoriko bat eta praktiko bat. Eta alderdi teoriko hortan lantzen dugu itsasondaria, Orioko herriuan egondian ontziola ezberdinak, pixkat horren atzian daun balio guzti hori. Eta baita, zein dian erramintak, zein dian egurmotak, bakoitzak duen berezitasuna, ontzian piezak, guzti hori. Guzti hori gaur egun, guk ikertua dugulako eta horretikan, albaolak badulako ibilbide bat, baina hori galdua daun zerbait da. Orduan, eskolan, ezin dute eman ez dakatelako nundik abiatu. Guk gure baliabide didaktiko propioak sortu ditugu hori landu alizateko ikaslekin. Eta horrek baita daka alako beste kutsu potente bat eta beste balio erantzi bat, ez? Aritu zara, Aider, hezkuntza eta komunikazio arduradun, museoekin lanean, uste dut, aitzaki ezberdinak topatu ditugula azken urte hobetan zurekin aritzeko, eta pentsatzen zuk ere aukera asko izan dituzula gazteekin, aurrekin, museoen eta sorkuntzaren giro horretan aritzeko. Zer izan du berezi honek, alegia, itsasoain gertu ikusteak, lehen aipatu duzu ez, batean erramintak eskutan hartzeak, akaso eurek bai sentitzen dute oso basatia dan sorkuntza bezala eta beste modu batera hartzen dute, akaso beste lan batzuekin edo beste museo batzuekin topatu dituzuen reakzioekin konparatuta? Zuk esan ez modun, hezkuntza proiektu ezberdinak ditut eta beti ondarian inguruan. Eta zorionez, museoak badakate alako ibilbide bat, kurrikularra eztan hezkuntza sistema tradizionaletikan aukerak emate izuna bide berriak hartzeko. Eta bide berri horietan, historia edo lan ezberdinak egin izan ditut, baina beti saiatu naiz zerbait gehitzen. Eta beti saiatu naiz, ibilbide hori egiten interesgarriago ikaslentzat. Baina kasu honetan, ez da historia lantzen ari beste gabe, lanen aidea, eta behaiek egiten aidea, eta gaina behaiek ikasten dute zerbait egiten. Tortzen dira, erramienta bat sekula eskuan hartu gabe, eta behaien goiz pasa hortan, ikusten dute gai diala erabiltzeko eta gai diala zerbait sortzeko, eta denen artean erekin duten hori, egiazko zerbait dela eta uretan amaituko dula. Orduan, sartzen da olako, giro oso berezi bat, eta behaien partetikan zerbaiten parte dian sentimendu hori, eta presentzialtasun oso potentia. Itxas alboan egunero argitzen duen herri batean aurrek ere izango dituzte. Atxona hontan ibili zen edo beste hau marinela zen edo beste hau sare egin zantzebilen. Itxasoarekiko lotura horiek ere etxetik askotan sentituko dituzte eta horrek agian ere emango du, ez, pizgarri moduko bat. Hori da, momentuz, nola Oriotarrekin lan egin daun beti dago, talde guztietan dago, edo arrantzale familia bat, edo inkluso gu eraikitzen egean ontzi mota horien azkenengo aleak dazkaten familiko oren bat, eta dana dakate interes berezi bat, edo txispa txiki bat ikusten dezuna, gaur ingo duen honek arrastu utziko du honetan. Orduan oso politia da, eta nigan baita, esan dezu bezala ez, leku ezberdinetan ibili naiz. Baina ni Oriotarra naiz. Eta orduan, proiektu honen politiena niretzat da, nire udalerria itzulia lizatia, eta gaina herriantzako proiektu bat egin lizatia. Hane, aipatu duzu lehen ez, bistarik onena duzuela ontziolako ate irikitzen denean. Gauza asko egiten dira bertan, kontzertuak, eta gauza asko antolatzen dira inguru horretan. Badu ez, Orioko herriari begiratzeko privilegiozko tokitik ez, ontziolak. Bai, azkenean gu bertan gaudenen lanen ikusten dugu herriko egunerokotasuneko bizitza eta mugimendua eta guzti hori. Eta badao udalak, orain erabili duen mezu berri bat ez, herrioa gure nortasuna. Eta Orio noski elitzateke izango Orio ez balin baluke horia herriuak gurutzatuko. Eta urteetan da mendetan zehar horrei behira eta horrekin lanian eta horren baitan bizi izan dut da. Baina azken aldian bai onda halako bizkarremate bat, pixkat deskonexio bat herriuakiko. Ondartza dana juten ga. Baina herriua bizitzeko halako zailtasun bat, besteak beste, ontziak eukitzia ez dalako zein esku dagoen zerbait da, privilegio bat. Nik nire kasua, arraun federatu egin nun, eta horri esker herrioa ezagutu dut, baina bestela jendeak ez du herrioa ezagutzen, eta halako deskonexio potente bat. Eta zorionez, proiektu honekin pixkanaka aiga berreskuratzen lehen zeon herrioa bizi eta ezagutzeko modua. Eta ibilbideak ala jarraitzen badu, saiatuko gara handik eta lotura potentegoa eta sendogoa sortzen.
atsegin ditut. Esan dugu Eider, aurreko ikasturtean, 22-23 ikasturtean, baia 400 ikasle aritu zirela, maiatzean uretaratu zenuten ontzia, ez genuen kontrakorik entzun, beraz, arrakastatxo izango zela pentsatzen dugu, ikasturte berriari begira eta aurrera begira proiektuak bere bidea jarritzi izango da erronka, ezta? Hori da. Badakigu Oriotaren arten eta Aginako eskola honekin oso ondo funtzionatu duela, orduan gure apustu berria da Euskal Herri mailan ireki eta ikasleak hartzea. Eta ikusi, hain itxastarrak ez dian ikasleen artean nola funtzionatzen duen proiektu honek. Horregatik esaten dugu, zabaldu ditugulateak Euskal Herri mailako ikastetxe guztiak bisitatzeko eta ontziak erekitzeko aukera eduki dezaten baita. Interesik iritsi zaizu, norbait interesatu da, norbaitetik entzun zer egin duzuen, eta zuengana hasi da jendea galderak egiten edo informazio eskatzen? Badegu ja Zarauzko ikastola bat hitzartu da, eta bai, egia esan, bada zerbait bakana, ez nidaki dela ez dago beste espazio ikan, ez dago beste ontziola ikan aurrei zuzendua dagona, eta, bada, esan dugu zela ez, hezkuntzantzako zerbait alternatiboa eta aukera oso aberatsa. Orduan, badaude interesatuak eta izan ditugu baita modu ofizialean ez bada ere bisitatu gaituzten talde ezberdinak, behar berezitako ikasle taldeak eta alakoak. Eta pixka bat, horrelako gauzak sozializatzeko Euskaldunok festarako joera izaten dugu, eta astebururako antolatu da Orion, Mutiozabal festa izenekoa. 3 egunez, ostiralez, larunbatetez eta igandez, eta esan dezakegu ontziolaren inguruan edo ontziolaren ardatzaren bueltan antolatutako ekintzez gain, bestelakoak ere izango direla. Hori da. Esan beharra dago, Mutiozabal izena ez dela kasualidade bat. Mutiozabaldarrak zian aginan ontzigile moduan lanen hasi eta gero Orio atorri zian leinu bat. 3 generazio ezberdinetakoa. Eta hauek mota guztako ontziak egin zituzten. Albaulan ere egitzen nahi da moduko naoak, hasi ontzi handienetatik, eta ontzi txikietaraino ez. Eta badago lako plano kolekzio bat topatuzuna Oriotar batek familia honena izan zen etxe bizitzan. Bazoazten etxe hau botatzea eta gizon honek topatu zituen eta berreskuratu zituen. Eta, albaolak, hainbat urtetan zehar, plano hauek erabiliz eraiki ditu ontzi ezberdinak. Hau da, badakagu ondare bat, seguruenik mundu mailan garrantzitsuena dan ontzi plano kolekzio bat, eta bestalde, plano horiek fisikoki gorpuztutako ontzi batzun, alako kolekzio txiki bat albaolan. Eta badakit, kontu hau badala zerbait erabat ez ezaguna Oriotaren artean. Orduan, zeon alako behar bat, gure ondare hori eta guk dakagun, alako aberastasun hori ezagutzea emateko herritaren artean. Zein da moduika proposena, guazen plano hauek erakustea eta guazen ontzi hauek ekartzea Orioa. Eta hori izango zapixkat gure Mutiozabal festan kontestua. Gero gainera ari gara ez, aurrekin garatzen ari zareten proiektua dela esaten, Mutiozabal txo izenare ipatu dugu hasieran, ontziola Mutiozabal da, baina txo hor bada nolabait ere proiektu honen bueltan edo sortu den pertsonaia bat, konta iguzu, nondi datorren? Txo litzateke ontzi batean sartzen dan ikasle hori edo gaztetxo berri hori ez. Bizkat ofizioa ikastea sartzen zana garai baten itsasontzietan. Gaur egun, erabat galdu dan perfil bada, baina garai batean ontzi guztiak zakaten ikasle bat edo marinel gazte bat ikasten zoana lanbidea eta ogibidea. Eta ze izen hobego aurre izuzentutako ontziola batentzat txo izena baino. Baina honez aparte, duela urte batzuk, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxek txo pertsonaia sortu egin zuten, eta txo pertsonaia gorpuztu egin zuten. Eta, bereziki albaulai eskingitako pertsonaia bat izan zen, eta zen txo mikmak txikia, bere aitona ontzigile euskalduna bisitatzea etorri zana Terranogatik bale baten gaina. Zorionez, ja izen eman da gorpuztua zeon pertsonaia hau, izango dugu baita bisitan, Mutiozabal festan, Orion. Entzule izango diegu, badirela Eiderrek aurreratu duen bezala, ontzi ezberdinak, ontzi tradizional ezberdinak ikusteko aukera izango da, besteren artean, 15 metroko patatxa ere izango da herrioan bertan egongo dena, eta hura probatzeko aukera ere uste dute izango dela. Beraz, ez dakit, entzuleak gonbidatu, Mutiozabal festa horretara, esan dugu urriaren 6an, 7an eta 8an, ostiralean larun batean eta igandean izango da. Eta Eider Arruti, mila esker, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, Mutiozabal txo proiektu pedagogikonen ingurukoak azaltzeagatik, eta aurrerantzean ere, proiektuak ematen dituen urratsen inguruan, gertutik jarrituko zaituztegu. Oso ondo, mila esker zuei.
Bigarren kafeko denboraldi berria hasi genuenetik, igaro dira aste batzuk, baina oraindik ez dizkizuegu, ikasturte honetarako prestatu ditugun nobedade guztiak aurkeztu. Zientziari leio bat zabalduko diogu aldian behin, eta horretarako gurean izango dugu etxe honetako entzulentzat jada ezaguna izango den ahots bat. Izortze Santin Gomez Euskal Herriko Unibertsitateko biokimika eta biologia molekularreko irakasle eta ikertzailearekin hartuko dugu bigarren kafea, eta zientziaren alorreko albiste eta gai ezberdinen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Egunon eta ongi etorri Izortze. Kaixo, egunon. Egunon. Zer moduz gara? Oso ongi. Oso ongi, bueno, posten gara. Bueno, Izortze, gaurkoan ez dakit, denboraldiko lehendabiziko saio izango dugu zurekin, eta alor ezberdinak ukitzen joango gara, eta hasteko, atzo bertan aipatu ziguzun albiste bat, 2023ko medikuntza Nobel saria, Katalin Kariko eta Drew Weissman entzate izango dela iragarri zuten, eta Katalin Karikoren figura hori ez, azpimarratu nahi izan duzu. Badira ja pare bat urte, aldarrikatu izan dudala Katalin Karikorentzat medikuntza Nobel saria, ez? Hemen irratian bertan askotan aipatu izan dut, jakingo duzuen bezala, berak urteetan zehar RNA mesulariarekin lan egin du, urte zailak pasa izan ditu gainera, ez? Urteetan zehar, ez zuen finantziazioa lortzen, azken finean, bere ideia berritzaileegia zelako, eta, bera lortutako ikerketaren emaitzei esker, COVID-19 pandemia sartu ginenean, RNA mesularian oinarritutako txertoa garatu ahal izan ziren, ez? Orduan ikuste dut, berak lortutako ikerketaren emaitzak bizitza asko salbatu izan ditula, eta batez ere niretzako azpimarratzekoa da, bizipen nagusiena dela zuzen ere, berak oso gaizki pasa izan zuela. Finantziazioa lortu ezinik, urte askotan zehar hor jarraitu zuen bere ikerketarekin aurrera, Pensilvaniako Unibertsitateko ikertzailea zen, eta bertatik bota izan zuten, maila nahikoa etzeukalako ez, eta baitu. Gero urteak pasa, bizitzak salbatu eta gainera medikuntzako Nobel saria lortu du, ez? Orduan, nik uste dut hori irakaspen oso garrantzitsua dela. Zuk esan duzu, Izortze, etengabe saiatu dela, arazo asko, zailtasun asko eta oztopo asko gainditu behar izan dituela, 80. hamarkadan mRNA oso ezegonkorra zela ikusi zuten ikerlariek, baina Karikok berak ez zuen etxi eta ikerketarekin jarraitu zuen. Hor, 2005ean edo dago mugarri bat, ez da, Izortze, uridina eraldatzea zen nolabait ere gakoa. Hori da, bi kontu ziren mRNA-arekin lan egiteko arriskoak bizien, ez? Zuk esan bezala oso egonkorra dela, ez? Eta oso errez degradatu egiten dela. Eta bigarrena zen, RNA mesulari hori, bizirik dagoen sistema batean sartzen denean, gizakian adibidez, sistema immunetarioak ezagutzen duela zerbait arrotza izango balitz bezala, ez? Orduan, hauntura sortzen da eta degradatu egiten da. Orduan, Karikok egin zuena da, RNA mesulari hori osatzen duten osagaitxo txikiak, nukleosidoak deitzen direnak, eta kasu honetan uridina osagaia eraldatu. Modifikazio kimiko batzuk sartu zizkion, eta modifikazio kimiko horiei esker, ikusi zuena izan zen hain zuzen ere, ez zela inerrez degradatzen, eta gainera sistema immunea ebaditu zitekeela, ez? Orduan, hori izan zen, zuk esan bezala, mugarri oso garrantzitsua. 1951 urtean, sukar horiaren aurkako txertoagatik, Max Taylor eman zioten Nobel saria,
Geroztik txertoak egiteko teknologia asko aldatu da, Izortze, eta 1955ean Hungarian jaio zen Katalin Karikori errekonozimendua, Nobel sari hau ematea, bada, ibilbide zail eta oztopoz beteriko horren errekonozimendu bat? Noski, bai, bada, ez? Nik hemen bi gauza azpimarratuko nituzke. Bere perseverantzia, lehen esan dudan bezala, ez? Ze orain modan dago, ez? Esaten dana, bere halako aplikazioak daukan ikerketa, ez? Ikerkuntza proiektuak eskatzen ditugunean beti esaten digute, eta ze aplikazio dauka, eta badirudi bere halako zerbait izan behar duela, ez? Eta ez, nik uste dut oinarrizko ikerketaren apologia egin behar dela nolabait, ez? Nolabait ezagumendua sortu behar dela, gero, epe ertain edo luze batera aplikazioa izan dezakena, eta hori oso garrantzitsua da. Eta gero bigarren gauza niretzako azpimarratzekoa dela, eta emakume badala. Eta, bueno, sari hau jasotzen duen 13. Emakumea, ez da ohikoa, Nobel sari eta emakumei ematea, eta nik uste hori ere, mai gaineratu behar dugula, eta garrantzia eman behar zaiola horreri ere, ez? Katalin Karikoren izena aipatzen dugunen, Izortze, alorreko erreferente batez hitz egiten ari gara? Bai, noski, bai, erreferente bada erabatekoa, ez? Gu gura laborategian izan ere RNA-rekin lan egiten dugu, nik nire klaseak, biokimika klaseak ematen ditudanean ere Katalin Kariko aipatzen dudan pertsona da, oso erreferente handia, RNA mesularian lortutako eraldaketen modifikazio horiek, hain zuzen eritek irielako atea, txertoak garatzeari, eta ez bakarrik COVID-19 kontrako txerto, eta ez gara bakarrik hortaz hitz egiten ari, bai. Orain RNA mesularian txertoak beste zenbait gaixotasun tratatzeko erabili daitezke, ez bakarrik gaixotasun infekziosoak, ez, baina baita ere, adibidez, miliziaren kontrako estrategia garatzeko oso erabilgarriak izan daitezkelako, ez, orduan bai, erreferente bat erabatekoa. Hortxe beraz, Katalin Kariko hungariarraren figura hori, medikuntza Nobel saria, 2023 urtean, eta hori azken orduko albiste modura atzo aipatu ziguzun, Izortze, baina beste pare bat gai ere bagenituen, gaurkorako hitzartuta, eta hoietako lehena, generoak eta maila sozioekonomikoak gaixotasunen diagnostikoan edo tratamentuan duen eragina da, eta zuk erakutsi edo proposatu diguzun artikulu batean irakurri dugun moduan, diabetologian egindako ikerketa berri batek dio, bi motako diabetesa duten eta sozioekonomikoki maila baxuan dauden pertsonek aukera gutxiago dutela inkretinan oinarritutako terapiak jasotzeko. Bai, hala da, ni diabetesa lan egiten dut, askotan aipatu izan dut, ez, eta orduan EASD-tik, Europako diabetesaren ikerketarako asoziaziotik berri asko iritzen zaizkit, ez, hau da hauetako bat. Eta, niri atentzioa deitu zidan, ez. Kontua da, bi motako diabetesa tratatzeko, estrategia ezberdinak daudela, baina bai EASD-ek, Europako agentziak eta baita ADAK Ameriketakoa, esaten dute bi motako diabetesa tratatzeko modu eraginkorrenetarikoa da inkretinetan oinarritutako estrategiak. Inkretina besterik gabe da, ez dakien erantzako, hormona bat gure estek sortzen dutena, batez ere jaten degunean, eta orduan, inkretinek egiten dutena da pankreasari seinale bat bezala bidali, pankreasa intsulina askatzen du, eta orduan odoleko azukrea jaitsi egiten da. Diabetesa dakaten pertsonetan, sistema hau ez dijoa oso ondo, ez? Orduan, inkretinetan oinarritutako farmakoak hartu ezkeo, hau hobetu daiteke. Orduan, ikerketa honetan, berez da errebisio bat ikerketa askorena, eta, munduko herrialde ezberdinetan egindako ikerketen laburpena izango litzateke, bai Erresuma Batua, Estatu Batuak, Europako herrialde ezberdinak, eta ikusten dutena da, hori, maila sozioekonomikoa daukaten pertsonetan, normalean, inkretinetan oinarritutako tratamendua ez dela jasotzen. Ez beste tratamendu batzuk jasotzen dituztela, ez direnak aiera eginkorrak diabetes hori kontrolatzeko. Eta, horre ikerketan egiten dutena, pixka bat begiratzea zeintzuk izan daitezkeen faktoreak, ez? Eta 3 dira nagusiki aipatzen dituztenak. Lehenengoa eta logikoa dan bezala, osasun sistema publikoa ote dagoen herrialde horretan ala ez? Logikoki, Estatu Batuetan, osasun sistema pribatua da, ekonomikoki zaurgarriak diren pertsonek ez dute horrelako tratamendua jasotzen garestiagoa dielako, ez? Eta orduan, hor, arrakala
ekonomikoki zaurgarriak eta ez direnen artean oso handia izaten da. Bigarren arrazoia, landaren muetan bizi den jendea, ez? Hor ere ekonomikoki zaurgarriak izaten direlako normalean, farmakoiek ez direlako farmazietara behar bezala iristen, eta bertako medikuek ere igual ez daudelako hain familiarizatuta mota honetako tratamenduekin, ez? Eta azkenengo arrazoia da, eta hau ere ikerketa askotan aipatu izan dana, ekonomikoki zaurgarria diren pertsonek normalean osasun informazio gutxiago izaten dute, edo ez dute hain eskuragarri, arazo gehiago ez zuzen ere hori ulertzeko, medikuarekin erlazionatzeko, eta horrek ere eragina eduki dezake jasotzen duten tratamenduan, ez? Orduan, tratamendua garatzen dira, farmakoa garatzen dira, gaixotasunei aurre egiteko, baina gero ez dago eskuragarri pertsona guztientzat modu ekitatiboan. Izorte Santin entzuten ari gara, leno Julenek ere azaldu dizue, naiz irratiaren zulezaretenok ezagutuko zuten lehenago, gaurko estreinatzen ari da gurekin bigarren kafean, eta tarteka zientziaren inguruan aritzeko aukera baliatuko dugu berarekin, jarraituko dugu berarekin oraindik hizketan, baina tartetxo bat egin behar dugu, naiz irratiaren estudio zentraletara joan, eta azken orduari heltzeko, Jon Telleria Barrena, egunon? Bai, egunon daizola inigo, egunon daizola guztioi, Izorte Santin ere bai, aspalego parteze antenan bat egiten dugun neurrian, eta, azken ordukoa agur bat da, Carlos Iturgaitzeak iragarri baitu ez duela, PPko buru izaten jarraituko Euskal Autonomia Erkidegoan. Yo ya he puesto el tren en la vía y ahora yo creo que le toca a otro o a otros que la locomotora, ponerse al frente de la locomotora y seguir por esa vía que yo he marcado. Javier de Andrés izango da Euskal Autonomia Erkidegoko PPren presidente berria, naiz eta aukera gehiago mahai gainean bazeuden Laura Garridoren adibidez egungo idazkari nagusi aldaketa beraz PPen Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta aurrengo ekaineko hauteskundei begira elkarrekin Podemosek ez du aurreikusten sumar markarekin aurkeztea Euskal Autonomia Erkidegoan. Miren Gorrotxategik naiz irratian aurreratu duenez azken hauteskundetako aliantzari eusten saiatuko dira. Sumarreko Yolanda Díaz dan liderrak eratu duela alderdi politiko bat, Movimiento Sumar dana, baina mugimendu hori ez da territorializatu, ez da lurraldetara ekarri. Egon, hemen Euskadin momentuz ez da existitzen. Hoiek politika kontuetan, gogoratu hezkuntza legeari dagokionez gaur amaitzen dela epea honi hemendeakinak aurkezteko, ordu honetan ari da bereak aurkezten EH Bildu eta berehala aurkeztuko du ere elkarrekin Podemosek, azken honen kasuan osoko zuzenketa espero dugu. Eta Bilbotik, alarma sortu duen kontu bat edo, Bilboko Doña Casilda parkeko zati bat ixtea erabaki duelako udalak, ohikoa ez den erle espezie bat antzeman ostean, penintsularen hegoaldean ohikoagoa den andrena erlea da edo erle mehatzari gisa ere ezaguna. Ez dute erleak berak ez du printzipioz, jarrera erasokorrik eta ez da ezer larririk pasa, baina Bilboko udalak bada parkearen zati bat ixtea erabaki du. Alarma edo kezka sortu duena Bilbon topatzi izan da, esan da bezala ez delako ohikoa penintsularen hegoalderago, bai, egora giro beroagoetan ohikoa den erlea da hori. Errepidei dagokionez, ordu honetan ez da aparteko arazorik, arazo dezente izan da P8an goizean zehar, baina izango saieti diotenez dena bideratuta, eta beraz onaino gu kontatzeko genituenak, eta bigarren kafe hartzen segila xo. Eskerrik asko, Jon Telleria Barrena, informazio gehiago, aurreragoaz eta Izorte Santinekin jarraituko dugu hemen bigarren kafean. Aipatu dugu, Izorte Santinekin, generoak eta maila sozioekonomikoak gaixotasunen diagnostikoan edo tratamenduan duten eragina, inkretina hormonetan oinarritutako terapien inguruan aritu gara, eta gaurkorako hitzartuta genuen hirugarren gaia hitz egin behar dugu Izortze. TheLancet.com webunean ikusi dugun artikulua da, emakumeak boterea eta minbizia aldaketaren beharra eta aurrerapenerako indarra. Hori da izenburua, konta iguzu, zer buruzari garen? Bai, The Lancet orain dela urte batzuk sortu zuen komisio bat, begiratzeko, genero desberdintasunak zenolako eragina zekan, minbiziaren prebentzioan eta tratamenduan,
Eta, bueno, justo oraintxe publikatu dute txostena, eta, bueno, txostenaren emaitza, nahiko ikaragarriak dira, ez? Argita garbi ikusten delako, genero ezberdintasunak erabateko inpaktua dakala minbiziaren prebentzioan emakumeetan, ez? Eta, bueno, ematen dituzte zenbaki batzuk, esaten dute, emakumeen artean, minbiziak eragindako 1,5 milioi heriotz goiztiar halko liratekela prebinitu baldin eta diagnostiko goiztiarra hobeto egingo balitz, ez, emakumeetan, eta urtero 800.000 bizitza salba zitezkeela, hain zuzen ere, detekzio hori hobetu ezkero, ez? Eta, bueno, beraiek bai gaineratzen dituzte, kontutan eduki behar diren zenbait gauza hain zuzen ere, gaixotasunaren prebentzioa emakumeetan hobetzeko, eta baita ere zeintzuk izan daitezkeen arrazoiak, hain zuzen ere, prebentzio hori hain eraginkorra ez izateko emakumeetan, ez? Eta, bueno, azpimarratzen dutena da, emakumeak oso zentratuta gaudela askotan beste pertsona batzuen zaintzan, bai umeak, bai baino nagusiagoa diren pertsonetan, eta orduan askotan gure zaintza, gure berezko zaintza ez dugula priorizatzen nolabait, eta horrek eragin dezakeela askotan biziarekin erlazionatutako sintomak agertzea, baino atentzioa ez prestatzea, eta horrek eragiten duena da, minbizi horren detekzioa asko atzeratzea, ez? Eta minbizian baldin badago zerbait garrantzitsua da, hain zuzen ere, oso goiz detektatu behar dela, sendatu ahal izateko, ez? Eta orduan beraiek esatute, hori izan daitekela arrazoi nagusienetarikoa. Bi kasuetan izortze, aipatu ditugun bi kasuetan arrakalak nabarmenak dira. Ez dakit, galdera horren erantzuna izango bazenu akaso giltzakakoa izango zenuke, baina arrakala horiek nola itxi daitezke? Arrakala horiek izteko lan handia daukagu aurretik. Alde batetik hasi beharko gineateke ikerketa biomedikoan genero ikuspegia integratzen, ez? Eta egiten direnean ikerketak, non begiratzen den farmako baten eragina, edo non begiratzen den detekzio goiztiarra nola egin, kontuan eduki behar dira faktore asko. Haien artean genero ikuspegia, baina logikoa dan bezala ere, maila sozioekonomikoak, ez? Eta hori izango litzateke lehenengo bidea. Baina gero baita ere nik uste dut, osasungintzan ere implementatu beharko genuke ikuspegi feminista bat, ez? Mailek gaineratzeko ere, emakumeenganako osasuna bere berezitasunak ditula bizigaren ekosistema dala medio, eta hori ere nolabait kontutan eduki behar degula estrategiak eraginkorrak izateko genero bietan, ez? Eta ziur, norbanakoak ere egunerokotasunean gure aletxo hori jarri dezakegula arrakala horiek isten laguntzeko. Izortze Santin, benetan mila esker, gaurkoan bigarren kafeko lehendabiziko zientziaren tarte hau argitzeagatik, gaur ere zerbait ikasi dugu, eta entzule izango diegu, datozen asteetan ere, aldian behin, zurekin bat egingo dugula, eta zientziaren inguruan gauza gehiago ikasten jarraituko dugula. Bai, eskerrik asko agur. Eskerrik asko Izortze agur. Eta Zela Margosianen Ceasefire honekin egingo ditugu hurrengo segunda, baina segituan Zela Margosian deskubritu zigun emakume ere, gurekin izango du hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Goizeko 11 eta 9 minutu Maialen Teiabide, egunon eta ongi etorri berriro. Egunon. Aurreko astean jai eman genizun, zinemaldi giroan ibili ginen, baina bazatoz bueltan eta honekin zatoz. Gero za gauza raroak ekartzen ditut, ez? Bai, baliteke baiet. Bai, ez. Bueno, a ver, nere galdera, hemen galdera asko jarritxa, baina zein da melodia? Jakingo zenukete pixkatola abesten? Vale. Eta beste melodia? Bestea da. Hori ez, bestea. Hori ez. Vale, kontua da. Zaiga entzuten. Nik esango izuet zein dan plantilla, vale? Justu entzuten nahi gan zati hontan da. Emakume bat, abesten, gizon bat ahoko harpakin, eta beste gizon bat pandero handi batekin, ez dakit nola ditzen dan, baina, bueno, perkusioarekin. Bai, larruzko partxea, tanako partxe duen perkusioarekin. Ordea, bi melodia daude. Baina abeslari bat da. Gaur honi buruz natorritzeitea, kantu difonikoan inguruan. Oso zaila izan da, gidoia bitia, ze ez nun entzuten. Hau, esplikatu inberdet. Ez nun entzuten bigarren ahotsa. Osa, nik inoak ezautzen haula, nik dan entzuten dut. Bai. Eta ez nun entzuten bigarren ahotsa, oso frustrante izan zen, eta azkenian pazientziakin lortu nun entzutia eta laguntzakin baita, lortu nun entzutia abeslari hau da, bueno, beste abeslariak gaiiteko dia zen musika hau, ez? Benetan niretzat zan demora guztian honek ze grazia daka. Grazia dago goiko ahotxo hietan, ez? Eta, bueno, kantu difonikoari, deitzen zaio baita ere, kantu polifonikoa, edo kantu harmonikoa. Baita ere, beste batzuk deitzen diote kantu guturala. Igual kantu guturala harremantzen dugun gehiago heavy metalakin edo horrelako estiloekin, baita ez, depende. Osea, heavy metalean bai guturala deitzen zaioz, pues hori ez darri erabiltzen dute, ez dakiz zer, baina guturala egiteko modu asko daude, orduan, pues bueno, bai, izan daiteke, eta guturalaren barruan ere polifonia egin daiteke, orduan, pues bueno. Ez dezagun nahastu, ba hori, kantu guturala heavyarena edo gaur hitz egingo dugun kantu guturalan inguruan. Ados, beraz, kantu difonikoa, kantu guturala, kantu polifonikoa. Polifonikoa esan duzunean, jendeak pentsatuko du, garai batean mugikorrak ez ziren polifonikoak, doinu bakarra egiten zuten, eta gero ja telefonak polifoniko izaten hasi ziren. Baina gauza bakarra egin dezaketen, nota bakarra melodian, bai. Garai batean tono polifonikoa jaitsi zitzaizken mobilera. SMS bitartez. Egia, politonoak etzian hori? Hori da. Vale. Ostras, oso galduta agate horitzapen hori. Alegia, asirako mugikkorrek ezin zuten harmonia bat osatu. Hori da, claro, melodia bakarrik. Nota bat. Beste zerbait abesten nahi da. Bai, aldatu ingo bai. Baina hemen nahi da teknika normala erabiltzen. Bai, teknika lirikoa, digamos. Bai. Baina hasieran entzun duguna... Eta beraz hor, entzuten dugun hori, hau arpa da? Hoi da, bai, hau eta perkusio dago. Bai, gero aurrerako instrumentista gehiago sartzen dira, baina bestia nahiko luzea da, orduan, pues bueno. Bai, hori izaten ninduan, aurrerago noiz. Bai, ez da, irugarren minutu. Bai, abestiak guztet 5 minutu edo irauten duela, da gero sartzen da klabe bat, eta gero biolina uste, osea, nahiko urrun juten da, abestia ez dakit 5 minutu edo dian. Bueno, kontua, esplikatu nahi dizuet zer den kantu difonikoa, edo kantu harmonikoa. Abeslari hauek egiten dutena da. Uin bat emititzerakoan, ahotsarekin, ez duzu uin hori bakarrik emititzen. Nota hori, uin desberdin ez osatuta dago. Eta guk entzuten deguna da, uin basea. Ordea, abeslari difonikoak egiten dutena da, hori aislatu, alde batetik basea entzuten duzu, eta behaiek daukate abilezia, frekuentzia ahulagoak, eta batez ere agudoak, nahi duten bezala mugitzeko. Izugarri zaila da, baina izugarri zaila, kriston teknika eskatzen du, lan pila bat, eta, klaro, zuri entzule bezala, soinu bat baino gehiago entzuten ari zaren ilusioa sorrarazten dizute. Eta naiz eta, bai, haizea soinu bat baino gehiago entzuten, ordea, uin bakarra da. Osea, normalian, musika polifoniko entzuten egeanean, osea, ba hori, nota bat baino gehiago aldi berean, uin desberdinak dira. Orduan, nota bat alde batetik, beste nota bat beste aldetik. Ez kasu honetan da,
uin berdina, emisore bat, ahotsa, pertsona, abeslariaren ahotsa, eta abeslaria gai da nahi du nahiteko. Nik horrela gomendatzen dizuet, YouTubeen aurkitu dezakezue, Spotifyen ere bai, hasieran entzun duguna bestia, Ana Maria Jefelerena da, ustet, zaldimena biloker alemaniarra dela, emakume honek nahi duna egiten du ahotsarekin, eta hor nahiko nuke jarri adibide bat, ia gaizaten apreziatzeko, batez ere agudoetan egiten duena. Agudoetan entzun, bale? Nabaritzen dituzue bi ahots edo batzutan hiru inkluso. Bai, batek sonatzen du pixkat kristalezko organo bat bali dizela, ez? Bai. Ni nago bapaten Mongoliako Estepan. Bai, horako zerbait. Mongoliako folkak badu, ez? Kantu difonikoaren kultura hori. Horreago. Nire ben zaien irutzen zaidana ez dala melodia bat eta melodiaren parean beste nota bat egiten ari dela, ez? Ez da harmonikoa kolokatu eta, bueno, bosdun bat edo, ez? Hori da. Ez, melodia bat da. Mugitu egiten ditu. Eta bestea da bi, Hori da, horri buruz, justu hori esplikatu nahi dizut, badaezpada entzuleren batek, hori, gaurko aurikularra jartzea asko gomendatzen dizuet. Bai, jantzira. Inguruko zaratakin eta gian ez dizue ondo apreziatuko. Kotxean bazaudete, nahiko ondo. Altu jarri. Hori da. Begira, urrengo audioan egin dut zatiketa bat, berak bere YouTubeko bideo baten esplikatzen du nola mugitu dizakeen harmonikoiek eta tonu basea, eta jarri dizu eta adibidea grabeekin, alegia soinu osoa, eta grabe gabe, ean nabaritzen dezuen benetan zer egin dezakeen, eta ez aldiman abigil oso oker, lehenengoan esplikatzen duena da, nola mantendu dezakeen nota bat eta harmonikoak mugitu, eta urrengoan egiten duena da, bi ahotsak kontrako norabidean mugitu alegia, nota basea beruntzoa eta harmonikoak goruntzioaz. Izugar, ez dezute imaginatzen zerako zaila da, igual bai. Baina, zaigu bai. Izugarri, kriston virtuosismoa, izugarria. Entzungo du? Bai. Hemen egiten duena da, nota basea, pauso txikietan mugitzen du, ordea harmonikoa, goruntzoa eta gero beruntzoa, eskala oso egiten du. Nola deskubritzen duzu hau egin dezakezula? Tontuan egiten nik uste. Txoruan egiten ahotsakin eta alako baten, aiba. Eta hain grabe gabe. Txoruan ez dakit, Entzuten duzu agudua? Hor dago. Nik hola entzun berri izan nun, beretan entzuteko agudua, bestala ez nuen entzuten. Nik bostuna entzuten nun beti. Hor dago, naz? Hoi da. Nezi bizten. Ez izugarri agudua da, sobra agudo bada. Orain urrengoa dela, nik uste baindik, harrigarria, ez da normala, norabide ezberdinetan mugitzea hotza. Sobrada bada. Hau, entzuleak kokatzeko pertsona bat ari da bere hotxarekin hau dena egiten. Hori da, pertsona bat da. Ez daude hiru organillo eta hauntza hori. Aldi berean, nue bakarrean. Bai, ikusten zen emakume, eta gainera esplikatzen dizu eskuekin ze mugimendu ari da niten. Erreferentzia auki dezazun, ez? Berbera entzuten ari, ere? Sobrada bat. Eta hori, dijoa, tonu basea beruntz,
Eta beste goruntz, eta gainera ez hori bakarrik. Gero, iten du gora bera, demora guztien, itzugarri zaila da. Nik esango nuke emakume hau dela igual erakusleola handienetakoa, eta batez ere teknika muturreraino eraman duena, naiz eta azken boladan latinez abesten daun teknika lirikoekin. Nik ja kantidufonikoa eraman dut topera, ni oain ja berriro 9. mendea balitz bezala olako zerbait. Eta latinez abesten da. Osea, gaur egunean igual ez dute entzungo Ana Maria Jefele kantu difonikoa egiten, bideo hauek bai badituzte ia 10 urte, baina, bueno, aurkitu dezakezue YouTubeen eta Spotifyen eta edozein plataformatan, nik uste erresa aurkitu dezakezuela bere edozein bideo, eta izugarri ikusgarria. Gainera, musikari esperimentala da, daka kontzertu oso bat ordu erdikoa edo kanpai tubularrekin, kanpai tubularrak, tubo formako kanpaiak, jazta. Tubular bells. Oia, tubular bells. Ezin da tubular bellseko, Mike Oldfield. Mikel Zelaizar. Mikel Zelaizar. Bueno. Hori espaldikoa da, Bera bezain espaldikoa da, txistea, beraz. Wow. Ez leporatu niri, Ados. A ver, uste taina rapatu etela. Mike Oldfield, ez? Egunon, telabide? Egunon, bai. Egunon. Goizeko 4:00 esnatu naiz, bale? Piedad. Osa, daukezuna ia da siestarako ordua. Kristona, gaina Goizeko 11 eta 20 dira, eta Maialen Tellabidek siestarako gogoa dauka. Bai, gaina 10 nahiatuko naiz etxea. Bueno, a ver, claro, hemen emakume biten nahi dana da, ahotsa sudurreruntzera ematen, eta erabiltzen du bere garezurreko resonante guztiak, harmoniko hauek ateratzeko. Ordea, naiz eta emakume hau garaikidea den teknika izugarri zarra da, izugarri. Eta mundu osoko kultura pila baten aurkitu ditzakegu. Nik uste ezagunena Asia zentroan dagola, eta hemen ja hasiko naiz bazpare geografia klase txiki bat ematen, ze nik ikasi berri zanun. Daukagu Mongoliak egiten du muga gutxi gora bera Rusia gainean, Txina behian, eta Mongolia, Txina, Rusia gainean, gero dago Azerbaijan. Bai, ezta? Azerbaijan eta Kazajistan naztu iten ditut. Nik esan nuke Azerbaijan dagoela. Bueno. Bai, esan nuke baino. Bietako bat. Oain, la voy a cagar, fijo, beti zalantza sartzen daiteta. A ver, hemen uste zuzen duta dakatela. Kazajistan, klaro baietz, etzan Azerbaijan, Kazajistan zan, hoi da. Eta dago, Tubako lurraldea, eta baita ere dago Altaiko lurraldea. Gutxi gora bera, ez dut esango kultura partekatzen dutenik, ze lurralde ezberdinak dira, eta kultura eta ondare ezberdinak dakate, baina bai dituzte zenbait gauza aman komunian. Eta abesteko teknika hau dakate aman komunian, desberdintasun txikiekin. Eta orain, pixka bat honen inguruan jorratuko dugu. Bai, ez, inigo, Kazajistan da, ez da, Azerbaijan. Azerbaijan dago, askoz ere ekialderago. Europatik gertu dago, Azerbaijan, ze, klaro, ze Eurovisionen parte hartzen du. Bai, eta Kazajistanenekin egiten du, uste dute, 7 metroko muga, ez? Txina eta Rusiak pintza egiten dute. Hori da, bai. Tuba eta Altai daude Rusia goaldean, eta gutxi gora bera, eske, klaro, zuk, Asia oso handia eta Rusia izugarri handia da, orduan pixkat zoom out iten dezunean ikuste dezu nola dauden Asia erdian. Eta nola estepa dagoen, gobiko basamortua eta hori guztia, pues nahiko isolatuta geratzen da, orduan ez da raroa, pues hor kultura nasketa edo partekatzea agon izana, pues mendetan zehar, ez? Orduan, pues bueno, goazen urrengo audio entzutera, eta nik uste hau izango dara esango zuna, bai, hau ezagutzen dugu, soinu ezagutzen dugu. Kasu hontan, entzuten ari garen taldea da Jun Jur Tur
Tubakoa dala Errusia hegoaldean dagoen lurralde hau, Republika Independiente deitzen dute, baina Errusia barruan dago. Eta beraiek Koomi deitzen dute, ez dakit nola euskatzen den, baina Koomi deitzen dute teknika mota honi, kantu difonikoari. Claro, lehen entzun duguna oso desberdina da, kasu honetan graberuntz dijoana, ez? Eski, claro, kantu difonikoa ez da karrikan sobreaguduak ateratzea, baizik eta grabeak ere ateratzea, ze pianora jungo aginak, ez da jungo. Abeslaria berez, nota basean dago abesten nota grabe bat, gizonaren ahotsan tesituran dagoen nota bat, baina eski oktaba bat berago ere sonatzen du. Eta nahiko balu bosduna ere ata dezake, eta nahiko balu agudoa ere atako luke. Osea, kontua da kasu honetan, ahotsa, eztarriko soinua burukaldera eraman beharrean bularra aldera eramaten dute. Hori resonante erabilitu. Hori da, eta erabiltzen dute bularra resonante modura, eta eztarriaren vibrazioa. Baita ere oso teknika zaila, hori behar linio nola etxeko bideo bat nola gogoratzen da balima zuen Roma zan ez da, bai, nola lortzen zuen behak vibratzea. Roma errusiarra da. Entzuleak gogoratuko du, Roma etorri zala behin gurera eguiaren inguran hitzitera. Inguran hitz egin eta ura azaltzera. Bai. Hori esaten ari zarela, oker ez panaiz, hemen Tolosan antolatzen da urtero Tolofolk izeneko jaialdi bat, oker ez panaiz azken 2 urte hauetan abeslari mongoliar bat izan da. Uste, Morin Jur edo izan adula sokako instrumentu honek, Morin Jur eta horrekin kantuan eta kantu difonikoa egiten ibizela, eta edo amestu indendik hau, baino... Bai, segureski, bai. Kontua, askotan ere... Jesun erdene izan liteke, mongoliarra? Bai, bere izango da, bai. Nik ez dut ezagutzen, osea, informatu naiz, baina, claro, hasta cierto punto. Bai, izenak eta guzti... sonatzen dira, esango nuke, baina. Agertzen da, bai, 2022ko ekitaldean behintzat, Jesun erdene, Mongolia. Begira, Jun Jurtur taldea baitare antza internazionalki nahiko ezaguna da, euren folklorea edatzen eta ezagutarazten, eta hauek dira hori, ez dira mongoliarrak, Errusia hegoaldekoak, Tubakoak konkretuki. Altai lurraldean ere, dagoela albo-alboan baitare egiten dute, baina pixkat ezberdinak asuntan ez dute hainbeste grabera egiten, baizik eta agudora baita ere, eta ahots gazteagoekin. Eta Tibeten, ez dagoela justu precisamente Mongoliatik gertu, Tibet, baina kontinente berdinean gaude, monje tibetarrek ere egiten dute, baina ez dute modu virtuosoan egiten. Egiten dute meditaziorako, egiten dute guzti, hartzen dute nota grabea, luzatzen dute, birikak ustu arte. Eta baitari vibrazio hori lortzen dute, eta hori izugarria da baitare. Bi helburu dauzka bat arnasketaren kontrola eta besta vibrazioa. Hori da. Orduan, baitare kantu difonikoa, baina helburu nahiko desberdinarekin, eta baitare erabilera oso desberdina. Ez da, esmoa ez da zerbait artistikoa, baizik eta zerbait espirituala gehiago. Eta nahiko nuke entzun abesti hau, ze hau izan zen nola Mongoliako abestiak, eta ezirkara aurkitu nun. Oso abesti tradizionala eta polita da, eta ez dut hainbeste kantu difonikoa egiten, baina entzungo duzu, nik uste nabarituko duzuela. Nik zalantza hoket, Anderino. Zenbat pertsona hemen kantatzen? Bi behintzat izango dira, ez? Bai, 3 ere bai. Lau ahotxe edo... 3 ere bai. Mentaldea da. Ados. Susto. Kantu difoniko karratu. Bai. Western mongoliar bat egingo bat zenu, abestio behar duzenuke? Bai, gaina, zaldi baten inguruan dijo. Bai, eski badaukala. Ezirkara zaldi baten izen omen da. Trostaren, ez? Bai. Joera pixkatu da. Bueno, honekin remix bat egin liteke elektroniko ere. Denakin, bai egia. Denakin liteke. Horentxa bezuzun, rebir batzuk horretan. Qué guapo. Asko gustatu zitzaiten, entzun hori bat, ostia, que guapo, hemen musika mongola entzuten, osea, bai, marmota deitzen da taldea. Baina, claro, Mongolia eraz, pues beste, segureski exotikoagoa izango da izena, baina izena, zola, parentesi artean jartzen zuena, itzulpena, marmota. Eta ez irkara, zaldi bat omentzan, Mongolian zaldiak oso garrantzitsuak dira, eta uste, ez baldin manun gaizki ulertu,
ez irkara deitzen zaio taldeko zaldi edo ejertzitoko zaldi azkarrenari. Eta konkretuki, aurreko mendean egontzen gatazka batean, pues, zaldi batek ihes egintzun, eta ejertzitoko erzirkara zan, orduan, pues, alde egin, ezirkara, izan zaite libre, ez tekiz zer, eta horren inguruan dijo, ez baldin maneo hildoker. Ze Mongoliarako itzulpenak ere zakinik zen lako fidagarriak izango dian. Orduan, pues, bueno, pues, más o menos horren inguruan dijo. Nabardura ez musikal bat egin behar dizut. Mongolian zaldiak oso garrantzitsuak dira, baina behin kontatu zigun Angel Kuerdo bidaiariak, Mongoliatik bidaiatzen segun eta zein gurutan eta ondarretan sartzen bazara eta desertu giroan zaldia ez dela egokia. Eta hor aldaketa egin behar dela. Bueno, claro, bestela. Hemen jartzen du, dala historiako Tubako zaldirik azkarrena. Tubakoa, ez da Mongoliakoa. Ez, Tubako zaldirik azkarrena izan zela, 30ko hamarkadan zaldila zergetetan parte hartzetzena, eta hemen, badaukala kutsu politikoa, ze bere jabea atxilotu bintzuten. Hori da. Errepresio, erreguntza politikoaren gatik. Horratik segi aurrera roi hortan, bai. Bai, eske esatizut ez, ulertu nula puntu bateraino, gero letra ere hain poetikoak dira eta gauza bidanak, ez zaudela ziur zerri buruz aidian, eta orduan, bueno. Hau da beraien txoria txori. Bai, gutxi gora bera, bai, horrelako zerbait. Zaldia zaldi. Zaldia zaldi, oi da. Oso nahi izate, Asia erdialdean... Helikoiarekin txistari egitea buruan izan dut eta guzti. Egin? Helikoiarekin? Bueno. Barruan gordetzea ez da komenia? Ez Enkista bingoa. Ez daukat oso garbi nola egin horrendik. Bueno, oindik aukera da. Tubako zaldia ez dela. Bueno, Romari galdetu nion, auskera, da zentziten dela, tuba. Tuba. Ez da, tuba, cuando tuba. Yo vengo de ahí. Bihar arte, venga. Heliko. Joder. ¿Cómo estamos? Zein pentsatuko zukien azkenen txenoa agertuko zela kantu difonikoaren inguruko. Lan batean. Humana. Ai, ama. Ai, Dios mío. Goizeko 11 aterriak dira eta bai, barrezkariara, baina gustora, asteartea da, asteko egunik tontona. Bai. Hombre, eguerdiko mai bezala. Bate balioztu nordua, balio... Eguna? Bai. Astearteak induko balute egutegitik, etzan ez el pasako. Ez nago ados. Ez, oso asteartzalea zara. Nire nago ados. Bueno, bai. Nik asteartetan seguraski gauza produktibo gehienak ditut. Zer, astelenetan astelena da. Ez saldi, ez? Hori da, etzarelako parranda zalegia, zen normalen parranda zalearen zat astearte izaten da astelen. Bueno, ja, eta honeretzat ez. Eta nik igual osteguna, kenduko nuke... Ez. Zeguna, pintxopote solidario. Osteguna da, egun honena, produktiboa zean eurri baten, sentitzeko zuk zure buruakin ondo zerbait egin dezu, baino aldi beren aisi kutsua dauka. Niretzat osteguna da, oraindik beste egun bat falta da. No. Baina, bueno. Eta igandean, orduan, bost geratzen direnean aurretik, zer egiten? Ez, igandean ondo, loiten dut igandetan. Aprotxetat loiteko, eta jazta. Aste osoko loa, más o menos ordoa. Bai, Ez, baita ez. Egun osoan hibernatzen. Izu, ez agertzen da momentu ondan Euskal Herrian azken bi egunetan eltxoek akabatu gaituztela. Kontrolatu zarete, informatiboetan eta informazioaren arian, eta ez dute ipatu, baina azken bi egunetan erregistratu dira Euskal Herriko urteko eltxo kozka kopuru altuenak. Jon Telleriak esan du, Bilbon Ez zetasuna eta beroa. Baina, ez dakit, gu arso aldean ibili gara. Azken bi egunetan eta nik hankak gruier gazta baten moduan dazkoat. Nahi aurten hemen bakarrik. Eta gain dela egun batzuk. Atzo lankideak, Etxeberria lankideak esan zigun, metro erdi o metro batera. Metro batera igotzen direla. Hortxe, hanketati bera, gerriti bera. Ez nik uste ez zetasuna eta beroa. Kombinazio letala. Esa erazarrak berri idazteko momentua da. Ura, sua eta eltxoak belauneti bera. Gogorra doa, Bueno, jarraituko de. Bai, jarri. Venga, ba. Ino pia eta horratu, no pasa nada. Horratzen joan barrauk hau ere. Bai, a ver, Asia zentralean gaunden, eta komentatu nahi nun, Ego Afrikan ere, nola esaten da, kosa tribuan, bakizute hizkuntza klikatu dakatenak denbora guztian
eta bai, osea, hori da. Tribu hortan baita ere kantu difonika erabiltzen dute emakumeek. Emakumeek, bai. Eta zoritxarrez ez dut audio, kalitate honeko audiorik harrapatu orduan ezingo dugu entzun, baina YouTubeen aurkitu itzazkezue kalitate txarreko bideoak eta ideia bat egin ez dakizute buruan. Eta orain Iñigok jarri duna da, nik euskaraz ezakit, oain kriston zalantza agat ezakiden Sardinia, baino Cerdeña. Sardinia. Sardinia, bale. Ondo izea, bai. Bale, eske zalantza sartu zitzaiten. Sardiniako islan, Italian, baita ere kantu difonikoa erabiltzen dute jartzen dira korro txiki baten oso gertu elkarregandik eta dago solista bat, basista bat eta gero harmonia egiten duten gainontzekoak. Basistak erabiltzen du mongoliarren teknika antzekoa grabea sortzen eta beste kanto difonikoa egiten dute batzutan. Eta solista dijoa, pues errezitatzen ez, abesten doa, abestiaren eduki garrantzitsuena esaten dijoa, abesten da, super fuerte abesten dute, kriston potentzia dakaten, entzun dezagun. Monumenta, osar montana, preferzoa asas pintura, azer sentsazioa da teknikoki hori menderatzen ez duen norbaitentzako, mina egin behar duela hori kantatzen, ez? Ez, baina berez egiten da, ez tarria vibrarazten da, bularrean resonatzen dio grabe horrek. Pasada, bat, gainera daude hor ikuste dituzu, euldu egiten dira sorbaldetatik, eta ia zentruan, barruruntza beste nahi dira, eta klaro horrek, egiten duena da, uina ateratzea guztia batuta, eta efektua da, izugarkiston potentzia daka efektu horrek. Bai, ni oso harrituta gatu nintzen da, ez duen espero Europa inguruan horrelako zerbait aurkitzea. Hala ere, esan behar da, Afrika iparraldean ere badaudela hainbat ez dakit kultura edo herrialde eta folklore kantu difonikoa ere erabiltzen dutenak, eta Sardinia Mediterraneoan dago. Afrikatik nahiko gertu. Orduan ez da raroa ere pentsatzea, hortik zerbait kontagiatu izana, ez? Bestela, Europan zehar egia da, kultura nordikoek ere badakatela zerbait, baina gehiago hor bai dagoela tradizio gutural gehiago heavyena, leheno komentatu duguna, de hecho heavy metala oso nordikoa da. Eta aztu baino lehen, Sardiniako kantoa tenore abeslari talde bat dago, gainezitela izena etortzen, eta daukate talde bat eginda, Mongoliako pare bat musikarirekin da, deitzen da Nomadic Voices. Gomendatzen dizuet, oso ikusgarria, eta oso berezia da, hain urruti dauden bi kultura da, bi arte, bateratuta entzutia, eta mongoliarrak italianoz abesten ikustea, eta italianoak mongoliarrez. Oso kuriosoa da, eta gainera oso politu bat egiten dute, dela bakoitzaren estilismoa errespetatu egiten da, bakoitzaren instrumentuak ere errespetatu egiten dira, eta benetan, ez da, uzten dugu gure identitatea atzean zerbait berria egiteko, baizik eta gure identitatea erabiliz, hori erabiliz, egiten dugu zerbait berria. Eta oso guapo dago. Ni asko gustatu zitzaiten da. Benetan ora folklore mundua gustatzen zaion jendeari, zerbait entzuteko da nahiko ikusgarria. Bai. Ona, bukatzeko. Bai, interesgarri. Eske oso guapo dago dana. Bai. Bukatzeko jarri dizuet Mongoliak da kantarle internazionalena deitzen dela The Who, The Who. Eta da heavy metal, Hunu rock estiloa. Neretzat da heavy metala, baina mongolieraz. Ze nik egia esan metalan inguruan, ez nago oso ez zita, orduan asko kostatzen zait desberdintzea metal desberdinen artean. Gauzak dian bezala, orduan Hunu rock, ez dakit ze izangoan konkretuki, baina kontua da. Talde hontan erabiltzen dituzte instrumentu occidentalak, gitarra, bateria, gitarra elektrikoa, bajua, ez da zer, baina baita ere instrumentu mongoliarrak eta kantu difonikoa erabiltzen dute. Oso guapo dago, jube, deitzen da abesti hau. Eta kriston beldurra ematen dute. Behin estetika da.
Ju. Guapo, eh? Kuriosa, esango du. Inoiz Julen zuri pasaitza izan, zuri goiuri txikitan marrazkiat egin danderinok esatea, ai, ojo, oso originala. Ez? Nik beti iguala egiten nuen. Etxea, zuaitza, mendia eta txekurraren txabola. Eta horriaren ertzean, hola, eguzkia. Raizpitsua, hola, luze motz. Tximinia egiten ikastea hau zadarra izan zen, bizitzan. Enitzen iritsi horraino. Ez, tximinia ez? Ez. Atiatuan bertan, hola, txak, eta geukea, nahi zen tamainokoa. Regmatizu ja pixkat. Askatasun kreatibo. Ben Rembrandt. Maialen Tellabide Barkero, placer bat, berriro gurekin izatea, eta kantu difonikoaren mundu hontan murgiltzea, eta xelebrekeri hauek ere ezagutzea, ze xelebrea zentzurik honenean bada, eta berezia, beraz. Bai, bueno, morro xelebre bat naizela, honezkeo ja, nahiko... Garbi geratu zizu. Gatuz zaizue, oza, nik banekin. Bai, batzenekin, bueno. Auto onarpena pauso garrantzitsua da, eta beste onartzea, ba, izu. Maialen, mila esker, datorren aster arte. Bai. Jo. Zugo jurixo morro xelebre batetik arkakuxo bat ere imar dugu salto? Hori ere xumorra da. Ju, entzuten ari gara, baina bagoaz aurrera eta salto egingo dugu, hain zuzen ere, arkakusorekin egon behar dugulako urrengo minutuetan, eguerdiko 12etara bidean, hain zuzen ere. Naiz irratian, bigarren kafea. Es el Tato otra vez. Malaquía remixes, ya. Zenbat lagun, zenbat gau, zenbat negar, zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakitz. Zenbat lagun, zenbat gau, zenbat negar, zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan ibilizaren iratzetik, zenbatetan Iruñe astiz larunbe. Egunon. Kaixo. Zer moduz? Zu ondo, tagu? Ongi. Ni ongi, zurik ezakit. Kredito onartu behar balen baizkigu Isidro Larrañaga Moreno jaunari onartuko diogu txiste hau, urteak daramatzea egiten, gu sufritzen Julen, baina tarteka nahi gabean ere atera egiten zaigu. Alegia, nik erantzuten dut hori, baina ez dakit zezentzutan erantzun dudan. Ondo esan dudan, eo txiste egin dudan, eta nahi gabe txiste egin dut, iruñe, baina nahi gabe. Zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakitz. Zer modu zaude, ondo? Ongi, bai. Gaur ez dut zuzenekorik egin, gauza asko nitulako egiteko, eta Twitchen ematen dizu aukera jartzeko en plan programazioa. Orduan, badut jarrita astearteetan egongo dela asteartekoa, batzutan bai, beste batzutan ez. Ara. Orduan, gaur zure arreta guztia bere ganatuko dugu? Hori da. Ai, ze ondo, ze bolita. Baita gure arreta bere ganatzen ari dena da, Iruñek buruan dauzkan diadema bi belarritxo dun hori. Zoragarria da. Katutxo modukoak, moreak gainera. Goiurik ere badauka bat? Nik ere badaukat, bai. Pentsatzeko askoa. Hola, sormen lanetarako eta zerbait pentsatu behar dudanean, orduan jantzten dut, eta ideiak etortzen dira, hobeto. Bai. Bai, konektatu egiten dute, ez dakit, musak edo horrelako norbaitekin, eta buah, super ondo. Pues aplika bai, Galdera da, abesti hau
Iruñek aukeratu du edo Iñigok aukeratu du? Erdibana. Erdibana. Zen dugu, esan hitz bat, ez zuk esan da, azkenean iritsi gara puntu ondara. Oso ondo. Ados. Ez, egia esan barbat, Iruñek aukeratu du. Gai, barekin. Ez gertuko ote, baina ni normal hartuko ze. Ez aidazu zen, ez daki plegin ala bengo serio. A ber, gaur Hemen, kolaboratzaile guzti galderakin datoz. Ez. Bai. Bai. Galdera euskati, Iruñek ere galdera badauka guretzat. Bai, zein da. Bai, baina dago Jurik aurreko astean botatakoa. Eta ezin zen utzi horrela, eta kontua da, Goiuri, venga, zuk egin. Hor zaudela eta dituzula hor Julen eta Iñigo aurrean. Segundo bat, Iruñe, mikrofonora inbeste urbildu beharrik uste dut ez daukazula, nahiko ondo Vale, entzuten zait. Hortxe vale. perfecto, bai. Hola. Bale, orduan, probestuko dut bi gizon dauzkadala hemen aurrean, zerikusia dauka gizontasunarekin. Julen, zenbatero pentsatzen duzu Erromatar Inperioan? Esan izun, aurrekoan, eta nire kabuz baldin badezpada, konversazioan ateratzen, apenas. Iñigo? Gauza bera esango nuke, baina egia da konversazioetan agertzen dela, beraz, 3 hilabetez behin esan nuenik eta gutxi bera hori izango da. Izatez galdetu zenuenean, asteburu hartan, aritu ginen Erromatar Imperiori buruz. Hori da, bai. Kontua da, entzulentzat, igual Iruñezuk azaldu nahiko duzu, baina pixka bat testu ingurua. Bai, jarri, kokatu. TikToketik jaio den analisi antropologiko bat da. Eta sakona. Ertz asko ditu, aipatuko ditugu orain. Gaur estrenatu dugu gure zientzia kolaboratzailea Izortze Santin, eta zuek orain ari zarete zientzia oinarria duen, baina beste zientzia esparru batzutako analisi bat. Beste esparru bat, bai, gaina hemen dena elkartzen da teknologia, elkartzen da historia, elkartzen da politika, soziologia, genero, arrakala, antropologia, denetarik. Gauza da, TikToken Erromatar Inperioan berez biziko interesa duen pertsona batek galdetu zuela, zenbatero pentsatzen duzue Erromatar Inperioan, eta bereziki egin zuen, galdetu zuen bizitzako gizonei, zenbatero, berak ikusi zuelako, gizonek interes handiagoa erakusten zutela. Eta orduan, viralizatu da, baino ikaragarri, eta orduan mundu mailan jendeari da bere inguruko gizonei, izan aita, naia, senarra, lagunak, galdezka, eta erantzunak ikusten badituzu, gizon askok egunero pentsatzen dute Erromatar Inperioan. Bai, flipantea da, Osea, hor ere, noraino dagoen antzestua, noraino ez, baina bai, osea, badaude elkarrizketa pilo bat, klaro, TikToken hasi da, baina gero telebistara, telebista konbentzionalera ere egin du jautzi, eta... Guazen hau performatzera pixka, Julen galdetu da zenbatetan pentsatzen dudan. Zenbatetan pentsatzen duzu Erromatar Imperioan. Posten hau galdera hori egiteak, Julen, esango nuke ez dela egun bat bera igaro, non ez dudan Erromatar Imperioa, batitik edo bestetik buruan izan du. Hau, benetan jendeak esaten du? Jendeak, baina agian WhatsAppeko kapturak dira, eta senarrari galdetu diot, eta orduan erantzunak dira. Esango nuke 3 egunez behin, eske gure gizartearen oinarria beraiek asmatu zuten. Edo beste batek, egia esan normalean, minimo hilabetez behin, eta, albalin badet, urten 3 aldiz Gladiator ikusten dut. Urtea joan zaizu, 3 aldiz ikusten baduzu, urtea. 3 hilabete bat geratzen zaizu. Hori da. Eta 300 ikusteko. Bai, baino egia da, eta orduan ze gertatu da, ikusi denez, gero galdezka, emakumei galdezka, eta emakumeok, ez dugu Erromatar Inperioan pentsatzen. Eta zer dago? Zer dago, hori da ikertzen aritu direna. Bai, hori da. Sareak arakatzen egon naiz, eta topatu dut Birmingham Unibertsitateko Hannah Cromwell historiatzaileak egindako testu moduko batekin esaten duela dagoela oso lotuta maskulinitatea eta boterea Imperio Erromatarrarekin. Osea, nola da el águila imperial hori militarki zenolako indartsuak izan ziren, eta pixkat historikoki ez ere gure garaira etorri izan direna. Klaro,
hor ere kontuan izan behar dugu, zergatik iritsi zaigun edo zaizkigun irudi hoiek edo iruditeri hori gurera, nortzuk izan dira historiadoreak, Kontatu dutenak, ez? historiatzaileak. Bai. Bueno, gladiatoria bada la pelikula testosteroniko bat, ez? Bai, eta gehienak horrela, Benur testosteronikoa izan zen bezala, barkatu. eta Roma telesaia, HBO-ko telesaia den bezala. Horrek esan nahi du Julen Dabiok ezkerra oso maskulino. Zu, Julen baino Gehiago. maskulinoa. Hiru hilabete batzuk gehiago. Bai, bida, nik irakurri diot Texas Unibertsitateko Dr. Daniel Schwartz ikertzaile eta irakasleari berak ere argitaratu du, ez? Horrelako ez dakit idatzi bat kontatuz ze gertatzen den honekin, ze gu hemen barreal garaka ari gara, baino haizu, gaia serioa da eta irakasle honek esan du berak kezkatuta dagoela. Berak kezkatuta dagoela, hainbesteko fijazio hori Erromatar Inperioarekin, ertxiki lotuta dagoela boterea eta arrakastarekin, ez? Jendeak boterea eta arrakasta maite ditula, eta Erroma gauza horien islada dela, han konkista militarrak, gladiadore lehiaketak, bortxa, hori da Erromatar Inperioaren ondare, jaso dugun ondaretako bat, ez? Eta gladiadoren ikuskizunek eta konkista militarrek bazuten, ez? Helburu propagandistiko bat, eta irakasle honek esaten du, beldur dela, ez ote den imaginario modernoan gehiegi txertatu botere goze hau eta propagandarako, ez egitez, violentzia erabiltzarena, eta obsesio moderno honek kezkatzen nau. Ze uste duela, ikertzen balin badugu, edo interesa balin badugu, historiako beste gizarteetan izan behar duela aniztasuna garatzeko, edo anistasunari behintzat ongi etorria emateko, eta ez zentratzeko horretan, ez? Bai boterean, eta bai botere arrakalan, eta Greziar homosexualitate realitatean ez duela pentsatzen jendeak, edo beste zibilizazio batzuen genero rol aniztasunetan, eta hori ez. Hemen interesa omen dago, gizarte patriarka indarrean, hori da. Eta indarrean, indar fisiko kezkatzekoa omen da, eta Iruña ikusi duzu hasi direla emakumei galdezka zein den Erromatar Inperioaren ekibalentea. Bai, baina ez dago. Batzurentzat da moda edo poltsoak, beste batzurentzat... Nik irakurri dudana da, eta erantzunak irakurtzen aritu naiz, ze pertsona batek jarraitzaile asko izutuen pertsona batek galdetu zen. Eta emakumeok, badakigu, gizonek asko pentsatzen dutela Erromatar Inperioan, eta emakumeok zer da gauza hori nahiko randoma dena, baina egunero buruan duzuna, ez? Eta nahiko tristea da, ze emakume gehienen erantzuna zen baitua izatea. Horrekin obsesionatuta gaudela emakumeok, baitu egingo baituztela, edo akatu egingo baituztela. Bietako bat, eta horrek badu puntua ez, bestela TikTokeko erronka honek badu algararako edo puntu bat, baina ikusten duzunean, gizonentzako horrelako bestakit, ez? Hor buruan nunbait atzean daukaten interes edo gauza hori dela Erromatar Inperioa eta emakumeontzako dela ea baitua izango ten. Gure segurtasuna, basikamente. Ez da igualen gai serio, baina matematiketan asko pentsatzen duzue? Matematiketan, agian gehiago pentsatu beharko nuke, nire aurrezki kontua ikusita. Edota, egunean behinekin arazoak izateko, ze bueltatuko da, eta berrio jarriko gaitu. Bueltatu da. Isilik zinaten, berriz ere gauza bera egin bidazue. Atzoia puntuatu, aberatu nahi. Ez diaztu bitatu? Ez duzu jokatzen julen. Baina lehen bai? Nego horatzen izenean, bakarrik. Nik aztua nuen. Orduan matematiketan ez egiten entrenatzen hasi beharko dugula. Nik matematiketan pentsatu ez daki, baina akaso egunerokotasunak askotan jartzen gaituz, matematikan buelta, baina pentsatzen jarri, Erromatarrekin esan dudan bezala. Ez pasai parean tokatzen, ez Erromatar bat noski, baina norbait horri buruz hitz egiten, akaso nez pentsatzen jartzen. Eizu, baina ze gertatzen da matematiken finantzen edo gelmaz delako honekin, zeni hor pixka galdutan abile? Kontua da,
TikToken ere, bueno, ikusten duzuen bezala, orain trendak eta topera dabiltzen tendentziak, bideoetan eta edukietan ateratzen dira TikToketik. Eta hor, nik uste dut ere aztertzeko gauza asko daudela, ze trend asko dira, pues, katxondean ez, Imperio Erromatarrarena bezala edo honena bezala, baina atzetik ere baduela asko soziologikoki ikertzekoa. Baina, bueno, tira, ze gertatzen da, hasi direla, agertzen geroz eta bideo gehiago, agertzen direnak, neska gazteak esaten, pixkat, nolabait, euren gastu ohiturak justifikatzeko eta erosketa batzuk, Nik egiten dut. Ez izateko hain, xautu dut kriston dirutza, no seke, baina, klaro, gero, niri ere pasatu zait. Nik asko egiten dut. Adibidez, erosten duzu sarrera bat, kontzertu batetarako edo festival batetarako dela, pues, aurrekoan erosi nuen bat otsailerako, eta orduan otsailean joango, ordaindu dut orain, otsailean joango naiz, de gratis. De gratis, hori da, germaz. Bai, nik egiten dudan beste gauza bat. Erosten dut 50 euroko jertxe bat. Agian ez da nere taia. Handik 2 egunetara itzuli egiten dut, eta 50 euroak bueltatzen dizkidate. Orain, 50 euro ekstra dauzkat beste zerbaitetan gastatzeko. Hori da, germaz. Benetan, gezurra da, ze 50 euro horiek jada gastatu nituen jertxea erosterakoan, eta orain itzuli dizkidate, eta ez daukat jertxerik, nik sentitzen dut, 50 euro zerutik erori zaizkidala, ez direla nereak, eta orduan, 50 euro horiek, pues hori, de gratis, beste zerbaitetan gastatzeko. Hori da. Edo topatzen badituzu zure poltsikoan hor xentimoak, edo sortea baldin baduzu bileteren bat, eta esaten duzu, begira, naiz, ez dakitzen bat euro. Edo ikusten duzu, ez dakitez, taksian direla, ez dakit, zure herritik beste hirira 30 euro direla, baino trena bestela ez dakit direla 20 euro, baino taksiak daukazula deskonturen bat ez daki nondik, eta total, germaz egiten duzu eta buruan ateratzen da, gezurra da, baina buruan ateratzen zaizu kalkula, esanez taksian joatea merkagoa dela. Zuek horrelakorik egiten. Ikusten ditut Julen eta Inoren... Ja, horregatik. Zuek horrelakorik egiten dituzue. Hau da trampak buruari. Nik beroki batean 20 euro topatzen baditut, garaia pasata, poza ematen dit, baina ez ditut uzten beroki batean 50 euro gordeta urrengo neguan topatzeko bertan. Adibidez, hori ez dut egiten. Normalean bilatzen badin badituzu galtzetan edo berokian da, ibili nitxoan goatzen urtzen dela. Bai. Eizu, barkatu gaia pixkate eretea, baina marabila gaur atera da, Bai. Sálvalos a ellos, sálvalos a ellos. Wissing Centeren izandako zuzenekotik vinilo bat kaleratuko du Morgan taldeak, eta hemen Sargento de Hierro Ninak eta Kike Gonzalezek, uste dut lehenengo alderantzizko kolaborazio izango dela euren artean behintzate ditatuta. Ze txaro bezalako kantutzarra eskaini zigun Kikek Ninarekin batera, ondoren Los Conserjes de Nocheren bersio, eta zuzeneko horretan kantu asko, baina alderantziz uste hau lehenengo aldiz gertatzen dela. No me dio tiempo a decir lo mucho que te quiero. Beste galdera badauka arkakuso guretzako. Badakit. Venga, azkar batean izan. Azkar, zeintzuk dira zuen mugikorrean dituzuen eta gehien erabiltzen dituzuen 3 aplikazioak? Baina izan zintzoak. Aizialdian edo lan kontuengatik erabili behar izateak ere balio du, konta esan behar da. Ez, aizialdian. Top 3, egin behar duzu. 3. hau, 2. hau, eta gehien... Originalak izan gabe, alegia, egia. Egia. Ba, izango da, Gmaileko aplikazio emaila sartzeko. Ez, laneko kontu kenduta esan du. Hori da. Bueno, WhatsAppa orduan, Spotify, eta kamera. Bola, bote prontoan okurritu zit. 3 Spotify, 2 Twitter, eta bat WhatsApp. Eta Instagram ere Zurretan ari zarete.
Home, kamera igual Insta baino gehiago, ez? Eta Renfeko aldirikoen aplikazioa. Horretara ni joan. Zuko, Yuri? Gehiena WhatsAppa hori garbi dago. Nik ez dakitizke bateria gabe gatu naiz. Ja, claro. Nik WhatsAppa, Instagrama, eta Tinderra. Ara! Baina Tinderren ordu asko pasatzen dituzu, eske adibidez, zuk Spotify balin badaukazu piztuta, Claro. ari zara erabiltzen 4 orduz musika entzuten da bit. Hori ez da, era bilera aktibo. Sartu eta atera Tinderren bilatzen den zerbait da Ez gainera. da erabilera aktibo. Edo Netflix daukat, baina Netflixek Hori da. igual telebistara botatzen du telesaia eta orduan enago mugikorrean. Erabat oarkabean igaro da Julen bai. Eta hobe. Hobe, bai. Ba, nik... Kakuso, 30 segundu dauzkazu. Hirugarren postuan WhatsApp eta Telegram, geroz eta gehiago Telegram, bigarrenean TikTok, eta lehenengoan Google Maps. Ai, egia! Bai, Google Mapsen beste Nik pila bat. Nik pila bat. Kalkulatzeko zenbat denbora tardatuko da leku batetik bestera. Eta bilabesak hartzeko. Edo den ordutegiak ikusteko batzuetan. Hori. Urre txiki bat emezi naiz. Bai, urrengorako arkakuso igual inbar deguna da, hiru erabilinak, baina pixkate berezi xamarra direnak, orako zerbait. Venga. Gauza interesgarria dela, baina ja, agurtu bartzaitu zego arkakuso, mila esker, muixo ondien bat, urrengor arte, Jule, Jule, agur, bagoaz, aio! Keep calm and bigarren kafea.